Txikitatik ipuinak maite ditut. Hasieran bakarrik irakurtzen dituen, baina laster nire istorioak ere sortzen hasi nintzen. Denbora pasatu zen eta nire bizitzan lagun berri bat sartu zen. Zeharkako txirula. Eta egia esan, ezagutu ginenetik ez gara inoiz banandu. Urteak eban, urteak etorri, nire barruan pertsonaia bat aurkitu nuen. Sorgina, txirulina. Betidanik sorginen munduak liluratu nau, eta nik ere sorgina bat izan nahi nuen. Hori bai, sorgina ona eta musikaria. Nire ipuikantak eta guztietan musikak garrantzi handia dauka, eta zeri buruzko istorioak kontatzen ditut nik, emozioak jorratzen dituztenak, nik hauei ukipuinak esaten diet. Ingurumenaz mintzatzen direnak, ze importantea da gure amalurra zaintzea, ez da? Eta animaliak protagonistak diren ipuinak, baita berdintasuna eta emakume paregabeen istorioak ere. Garai horretan, bakarrik mutilek ikasian zuten, neskek ezin zuten! Valentina Tereskova ezagutzen duzu? Euskal kultura eta gure hizkuntza magikoaren ingurukoak, eman egoak euskarari, eta nola ez musikaren abentura, reggae, jazz edo flamenko musika ezagutu nahi? Eta zure istorioa entzun nahi baduzu, idatzi eta kontatuko aldut. Eta alabazan edo ez bazan, sardadila kalabazan eta atera dadila txirulinaren plazan.